Erritmo oldarkorrak izango dira nagusi musika zuzenean telebistaren saio berri honetan. Nafarrora egin dugu bidai Bourbon Kings taldea ezagutzeko. Atarrabiako taldeak performance diskoa kaleratu berri du, eta asteburu honetan aurkeztuko dute zuzenean Zentral Aretoan eskainiko duten emanaldi berezian. Errepidea hartu eta Errenterian egin dugu hitzordua Aldiot taldearekin. Eizeak eraman gaitzala disko argitaratu berri dute, eta estudioko lehen emaitza honetan solastuko gara taldekideekin. Honekin guztiarekin batera, asteburuko agenda txikia. Esto es Bourbon Kings. Yeah. Performance. Bourbon Kings talde nafarrak performance diskoa kreatu berri du. Taldea 2014 urtean sortu zen ZTK rap eta insomnio kroniko taldeen errautxetatik, eta metal musika eta rap doinuak nahazten dituzte euren kantuetan, errima oldarkor eta errima zorrotzekin. Azaroren 4 aurkeztuko dute lan Iruñeko Zentral Aretoan. Lehen zuzenekoaren aurretik taldearen entsegu lokalean egin dugu hitzordua. Julen taldeko gitarra jotzailea eta Pike DJ izan dira taldearen bozeramaileak. Musika egitasmo bat amaitzean sortzen da musika egitasmo berri bat. Horrela sortu zen Bourbon Kings taldea. ZTK rap eta insomnio kroniko taldeak elkartzean. Bueno, guk elkar ezagutzen genuen duela denbora askotik. Lo que pasa hauek insomnio kroniko taldean aritzen ziren, metalcorea eta hola jorratzen zuten, ritmo gogorrak. Eta ni eta abeslaria ibiltzen ginen Atarrabiako rap talde batean. Eta hori, asko kointziditu genuen kontzertutan eta hola, eta behin erabaki genuen izketan eta hor juergatan eta zabait egiten baldin badugu batera eta ezakizer, eta azkenean eman zen okazio edo oportunitate hori, eta hementxe gaude, hau. Rapa eta metala uztartzen dituzte euren kantuetan, bi mundu ezberdin horiek nahastuz, emaitza erakargarri bat lortuz. Baita ere Topper etorri zen, funky edo... Topper bateri jolea da, eta bera, ibiltzen zen hemengo eskena lokalean aritzen zen, jazz eta funky munduan eta aritzen zen, eta bera ere gurekin kontatu zen, ere ezagutzen genuen Burlakatik, ondoko herri batetik. Eta hori, esan bezala, horrela sortu zen, esan barra dugu, gustatzen zitzegula guzti hori, gustatzen zitzegula gure gaztaroan eta oso nu metaleroak, izan ginen epoka horretan, ez? Eta, biak uztartuta, ematen zen okazioa, ez, horrelako nu metal eta rap metal talde bat egiteko. Metalak gitarrak eta base erritmikoa jartzen ditu. Rapak, soinu efektoak, baseak eta errimak. Bi mundu horiek batuz sortzen da Bourbon Kings. Nik esango nuke orduan baiet. Gitarrak... Eta gero abeslariak ere... Abeslariak oso piso handia dauka gure taldean, errapeatzen du, eta asko gainera. Estrofa luzeak dira batzutan, bero bestatzen melodia sartzen da, garrasiak, metalkoreko garrasi horiek eta sartzen dira. Baina hori bai diaren elementuak, bai gitarra eta elementu horiek, eta ahots ere bai, ahots ere oso importantea da talde honetan dira. Gitarrek nu metal estiloaren ezaugarri guztiak dituzte. Afinazio potoloak eta riff zorrotzak esaterako. Azkenean, gitarra ez da oso ezberdina egiten duena, nola esaten da, como lo haría antes. Lehen egiten duen bezala, baina bai nik ez daukat, bai daukala new metal soinua eta gitarrak zorrotzak eta ondiak, soinu ondia, baina ez dakit, metaleko talde bat entzuten baduzu ez da hain ezberdina soinua. Afinazio oso lodiak erabiltzen ditugu,
baina ni nu metalero gauza asko, elementu asko daude hemen, ez eta zera gordinak erabili. Ameriketako Estatu Batuetako nu metal estena eta Frantziako talde batzu izan zituzten ispilu taldearen lehen urteetan. Beti gustatu zaigu asko Limp Bizkit edo... Estatu Batuetan egiten zen hori metal berria eta talde horiek, eta gero ere Europan ere entzun izan ditugu Frantzian gehien bat. Playmo ez. Playmo eta Nancer eta horrelako taldeak. Eta horiek ere bazuten kutsu hori, uste duguna, ez dakit, estatuan ez dela inbeste iritsi, ez horrelako kutsu bat, hori egin da beste horrelako rap metal bat, baina, bueno, ez dakit, beste kutsu ezberdin badauka, ez dakit nola esan, ez da inglobala, ez, Europan eta Estatu Batuetan eta egiten den soinu horrekin zer ikusirik ez daukala. Eta pixka bat, bilatu dugula, jo dugu bide horretatik pixka bat. 40 grados lehen diskoarekin bidea zabaltzen hasi ziren, lehenik Euskal Herrian, ondoren Espainiar estatura ateratzeko aukera izan zuten. 40 kontzertu eman genuen. Justo. Koinzidentzia da, baina 40 gradu diskarekin 40 kontzertu eman genituen. Eta, bueno, guk ere genuen hasieran ziren pixka bat, Nafarroan jotzen, eta Nafarrotik saiatzen pixka bat ateratzen, eta lortu genuen Euskal Herrian Bizkaia eta Gipuzkoan ere baita, bolo batzuk izan genituenan. Gasteizen baita ere, baina Euskal Herritik bai. Eta gero, estatura atera ginela pixka bat, on ginen Bartzelonan jotzen, on ginen Albaceten ere bai nintzen genuen bolo bat. Eta, bueno, orain nahi duguna da, hori, pixka bat hori egonkortu eta gehiago pixka bat atera bai. Urte hauetan egindako entsegu eta kontzertuek taldea sendotu dutela argi dago. Bigarren disko honetan aurrera pauso bat eman dute, bai teknikoki eta bai talde soinuan ere. Lehenengo diska izan zen esperimentu bat, azkenean, zergatik ez ginen ezagutzen orduan izan zen ea ze ateratzen den, ze jokaera daukan, eta bigarrenean ja ezagutzen gara, ja landu da manera desberdina. Elkar ezagutzen dugu eta badakigu nondi joan daiteken gauza bakoitza, lehen hori zen pixka bat esperimentu bat egin eta hori atera zen, hori izan zen lehenengo diska. Iker Piedrafita soinu teknikariaren gidaritzapean grabatu dute diskoa El Sótano estudioetan. Grabaketan zehar, teknikariek izan duen garrantzia aipatu dute. Ikerrekin oso ongi, zeren berak badauka ere, berak badauka musikan bizio bat, zuk ez daukazuna, musika asko daki eta gainera genero pila bat eta pila bat laguntzen du. Gure estiloan gainera ematen du betien el clavo. Konseju pila bat eta hotzetan, melodietan ikaragarri. Eta ezagutzen gintuen pixka bat lehenengo diska hortatik eta berak ere ikusi zuen nondik soinua eta nondik joan zitekeen pixka bat eta ikaragarri lan zuen produkzioa, zila bat. Taldeko abeslaria den Aronek idazten ditu hitzak. Egunerokoan bizi dituzten gaiak eta beldur eta mamu pertsonalek bat egiten dute testu luzeetan. Hau nik esango duke performance diska hau aurrekoarekin konparatuta askoz ere pertsonalagoa dela, bere barneko beldurrak eta bere barneko arazoak eta atera ditu kanpora eta hori, gero izatu du gai sozialekin, kanta soziala gaude, baina gehien bat oso diska iluna da. Azaroaren 4ean aurkeztuko dute diskoa Zentral Aretoan emanaldi berezi batekin. El Portal de Jade eta Nukore taldeak gonbidatu dituzte birako lehen kontzertu honetara.
Ba, 3 talde egongo gara, Nukore etortzen direla Gasteizetik, gero El Portal de Jade, mengoak direla, Iruñekoak. Eta diska aurkezten dutela, baita, hori. Data berean. Eta guk ere, eta orduan, ba hori, animatzen dugu jendea etortzera zentralera, 8:00 aurrera da, hasiko da, eta hori. Eta, bueno, hori, jendearen babesa pixka bat dugula, ez, oraindik. Sarrerak... Gu oso talde txikia gara, eta hola zentral bezalako areto batean jotzea, gastu handia dakartza, eta, bueno, pixka bat babes hori bat dugu, ez, jendea pixka bat hurbiltzea, sarrera ez da garestia, ezazkiutotan dago, eta, bueno, eta nik uste du, errato hon bat pasatu dela, Errenteriako musika taldeen lokaletan egin dugu hitzordua Liot taldearekin. Toil taldearen errautsetetik sortzen da Liot, taldeko laukide berbera jarraituz egitasmo berrian. Izenari buelte eman eta talde berria sortu dute. Talde berria izan arren, banda osatzen duten musikariek eskarmentu handia dute Euskal Herriko hande garraun estenan. Hasi berrien ilusioz datoz, bizkarrean urteetako esperientzia hartuta. Haizeak eraman gaitzala diskoa Labertik atera berri bildu gara taldekideekin. Toil taldeak 17 urteko musika bidea egin zuen, 4 disko txiki kaleratuz, Euskal Herrian dozenako kontzertu eskainiz. Atzera begira egitea eskatu diegu taldekidei. Toil hasi ginen hain dela 17 urte, hola, eta bueno, ginen Unaini eta Asier bateria. Eta, bueno, 17 urte hauetan, eta ditugu 4 diska, 5-6 abestekin izan diela, beti formatu hortan ibili dira, eta hain dela 3 urte, Apala sartu zen, eta horraz izan, Toilen bukaera bezala, eta Lioten hasiera. Apala abeslaria izan zen taldera batzen azkena. Entsegu lokaleko saiakeretan pauso bat aurrera ematen dute, eta une horretan Toil Liot bilakatzen da. Bueno, ni uste dut azkenean, hiru buruen batuketa edo 4 buruen batuketaren emaitza beti ezberdin izango da. Azkenean lehen ziren 3 pertsona espreskik osatzen zutenak, konposatzen zutenak, eta azkenean gaiketa bat dituzunean emaitza beti ezberdin izango da. Ni beste bilera batzuk nituen, beraiek 3 artean beste batzuk zituzten, eta azkenean emaitza naturala izan da, Toil ez du utzi bere kutsua mantentzeari, baina aldi berean batuketa honen ondoren beste gauza bat aurkitu da, bai azkartasun bat, bai beste arretxilitate bat, ez? Eta bere hotxakin iguale bai ez, lehen zahen unaietan abesten genuen, abestu baino igual karresi egiten genuen. Eta orain bai, Apala sartuta, ahotsetan nabaritzen dugu instrumentu bat gehiago bezala dela. Ez gitarra, bajua, bateria eta gero ahotsan instrumentua, lehen ez genuen lantzen horrek. Eta horrekin bai izan dela igual ez, azkartu dela musika eta ahotsaia lantzearen horrela, ikusten genuen beste fase baten ginela. Apalak ahotsaren ardura hartzea erabaki garrantzitsua izan da, talde berriaren norabidea marraztuz. Bai, eta baita ere aldatu da pixka abestia konposatzeko modua, ez? Leheneko egiten genuen pixkat improvisatzen, riffak egiten, eta orain azten geha Apala dator ideiekin eta azten geha zuzenean ideiak lantzen, eta gu ez dugu inoizola egin, eta beha dator ideiekin lantzen dugu, bueltak ematen dizkiogu, eta hori ere aldatu da. Sartu du ahotsa, pero ere aldatu da.
Liot Toil taldearen garapen natural bat izan zitekeen, baino Apalaren abesteko erak eta kantuak hartzen duten norabidea beste talde batera garamatza. Dena ni uste talde aldatu dula goiti bera. Zatik, bai, unaitan nik agotxa sartzen genunean, lanketa oso gutxiten genuen, zatik azkenian ez dakigu abesten, ez? Gu azkenean, bajua eta gitarra jotzen dugu, eta horrekin ondo funtzionatzen dugu, baina ahotsaren historian ez. Eta Pala sartu zenean izan zen hori, laugarren instrumentua sartzea eta taldean nortasun aldatzen da. Eta zehartzen du ez, zea printzipala bezala, ahotsan bere ereduei hartzen du, eta bai, Toilen identitate hori kentzen dio. Giro ilun eta atmosferikoak dira nagusi kantuetan. Haratago doazen post-hardcore ritmo oldarkorrak dira nagusi, beti ere bestelako musika ere ginen muzin egin gabe. Uste ongi esan duela lehen etxepek azkenian beste instrumentu bat sartu dela jokoan, ez? Ez lehen hiru izan da, bai baixo jolea, gitarrista, bateria, emaitza batekin, bereiek improvisatzen edo, bai lortu zutela atmosfera ezberdinak, beste historia bat. Eta orain ahotsa batekin, gainera hona izan den bezala, abeslaria aparte ez egin egona dakat, eta bete guztia ez egite iristea entxoiutara edo, ideia batzukin, komposatzeko, eta azkenian abia puntua bestetik hartzen duzunean, beste bide batzuk hartzen duzunean. Bai aldatzen abia puntua eta helburua, azkenean, eta maitza. Haizeak eraman gaitzala lana, Álvaro Rematxaren estudioan grabatu izan da Udaberrian. Soinu teknikariaren aukeraketa ez da kasualitatea izan. Aukeraketa ni uste nahiko argi eduki genula, baina bilatu genuna izan zen, azkenean ezaguna dakagu, bere garaian Álvarok materian jotzen zunean, Toilekin askotan kointziditu genuen, eta bere egin dituen grabazioa beste taldeenak entzun da, gure interesa piztu zuten, eta bastante zuzen joan ginen bere gana. Eta gero, grabaketa estudioan egia esan, han egon ginen maiatzan, nagoatzen zenbat egun, eta, kriston girua sortu zen. Soinu sendoa eta potoloa lortu dute diskoan. Zuzenekoetan, kantuak azten ote diren galdegin diogu. Gure kasuan argi eta garbi. Beti gaineak ez gertatu izan zaigu, grabatzen dugunean diskuak ez dugula lortzen, zuzenean ematen duten gurra edo, transmititzea diskora. Eta ez da diskoekin nahiko harro gelditu nahi, ez bai Álvaroekin lortu dugu nahi genuen gutxora nahi genuen soinua, ez? Beti galdituko da terapia puntu hori inoiz izara gustora galdituko da, ez soinuakin, emaitzarekin, ez? Askotan bai Álvarori egon zen momentu bat esaten genioela, hau mugitu, hau eske soinua mengoa, eta askotan gauza eskatzen dituzu zein den helburua jakin gabe. Jakin gabe benetan noraino iritsen nahi duzu. Nire paretu gutxienez maitzakin oso gustora nago. Gero egia zuzenekotan beste puntu bat lortze duzuna. Baina, konten alde guztietak. Taldekideen esanetan, leku txikiak dira Liot ikusteko lekurik egokienak. Taldea eta ikuslegoa gertu, musika eta energia bertatik bertara sentituz. Beti izaten da gertuagoa areto txikitan jotzea, ez? Ez da estenatoki handi bat beti ongi dago prestakuntzagatik, baina azkenean areto txiki batek ematen dizun gertutasuna jendearekiko beretasun hori eta zuzentasun hori
uste hori ez da parekorik ez da. Gero, bueno, askotan akaso soinuan galtzen duzu, baina ez da, violentzia hortan irabazten duzu bai, ez da, batez ere orain gaur egun egiten dugu musikarekin azkarragoa dela, desegonkorragoa, eta ez da, nire ustez gutxienez ikuspegi hori, ez da ez. Eizeak eraman gaitzala lana 5 kantuz osatua dator. Diskoa kalean, datozen asteetan zuzenen ariko da taldea. Bai, bueno, diska atea dugu urria bukaeran, eta gure hurrengo pasoa izango da, pixka diska aurkeztu, eta bueno, grabatu genuen orain dela aste batzu bideoklip bat laizteratako degula hor erditik, promo erditik, eta bueno, printzipioz hori. Diska aurkeztu, Durangon ere egingo dugu diska aurkezpena, eta bueno, ditugu ja 4-5 kontzertu eta hor diska aurkeztu. Eta alik eta gehien mugitu. San Pedron aurkeztuko dugu diska, azaroak 25ean, hortik aurrengo datak badira Zarautzen, Durangoko Hautsenean, urrengo urtera begira azten gara bai Irunen, gero Saupelan, Plaza Beltzan, eta gero, bueno, baitugu bateak joka, eta, bueno, akaso topiko izango da, baina azkenean batek euskara egiten du bai. Bueno, lan egiten, eta bai esperoa maitzak edukitzen. Jardin de la Croix taldeak Zirkadia disko berria aurkeztuko du Berriz Herriko Kulturretxean. Emanaldira, Jaundone talde bilbotarra gonbidatu dute. Madril hirian sorturiko talde instrumentala da Jardin de la Croix. Musikalki, post-rock, math rock eta rock mailukatuaren nahasketa praktikatzen dute. Alekiko gaztetxaren 30. urteurrena ospatzeko ekitaldiak martxan dira. Azaroan 3an, Alegi Katalunia eguna ospatuko dute, non arratsean mahai ingurua eta gauean kontzertuak iragarri dituzten. Kontzertuak gaztetxean burutuko da, eta bertan kop talde izango da protagonista. Bartzelona hiriko banda erreferente handia da Kataluniako musika eszenan, talde borrokalaria eta konprometitua. Beraiekin batera, Katez talde gazteariko da. Eraul taldeak iraultza disko berria aurkeztuko du larunbatean Daba-Daba aretoaren agertoki gainean. 11 kantuz osatua dago lan berria eta autoekoizpen bidez ikusi du argia. Musikalki, pop eta folk giroak uztartzen dituzte, kantu ederretan. Emanaldira Nogen taldea gonbidatu dute, zeintzuk disko berria ere aurkeztuko duten. Será color,
black falls above. The sea doesn't seem to own me here anymore.